Epic abizena jarri diote Aiguastorteseko ultratrailari, eta gutxitan egongo da hain ongi erabilia Epic hori. Benetan epikoa izan baita lasterketa honen estreinakoa. Bi ekaitz, erorikoak, behelainoa goiko tontorretan, bi aldiz gelditu behar izan zuten lasterketa, eta guzti hori 106 kilometroko ibilbidean. 8.000 metroko goranzko desnibela gainditu behar izan dute gainera korrikalariek. Ibilbidea ikusgarria. Aiguastorteseko parke nazionalari eta San Mauriz hilakoari buelta ematen zion, irteera eta helmuga barrueran zituela. Iker Carrera eta Yeser Hernández jarri ziren karrera buru hasieratik. Nuria Pikasek agindu zuen emakumezkoetan. Carrera eta Hernández arteko lehia ikusgarria. Pixkanaka tartea zabaltzen joan zen Tolosarra, baina majo kostata. Hasieratik tirakea jungea, Yeser eta dio, eta bukaera arte Yeser duten junga, eta ni eman, eta bukatu arte. Azkeneko kilometro, 2 kilometrotan jaikusi nire bezala, eta fiskala zaizio, eman. 10 minutuko aldea ere izan zuen Iker Carrerak. Yeser Hernándezek estutu egin zuen, Carrerak kontrolanak egin, eta minutu erdiko aldearekin helmugaratu zen. 19 minutu eta 16 segundo bere denbora. Carrera oso gogorra, eta jendea animatzen lan, zepena dut karrera bada.